Kaixo, bideo berri honetan ikusiko dugu zer gertatzen den matrize bat zenbaki edozein zenbaki batekin biderkatzen denean. Hemen eta horretarako ariketa hauek batziko dugu. Ematen dizkigute A eta B matrizeak, bere dimentsioak izango dira bi bider bi, horregatik egin alditugu haien arteko batuketak eta kenketak. Eta ikusten duzuenez, A jarri beharrean jartzen du bi A, hau da, bi biderra. Beraz, lehenik eta behin ikusi behar dugu zelan biderkatzen den zenbaki hori matriz honekin, ikusiko duzunez, zenbakia osagai guztiekin batuko da, eta ondoren ingo dugu batuketa. Zenbaki bat bider matriza egiteko, jartzen dut zenbakia, matriza dagoen lekuan jartzen dut matrizaren balioak zeintzu diren, eta azkenean egin behar dugun gauza bakarra da zenbaki hau biderkatu matrizean dauden gai guztiekin. Bi bider minus bi hemen goian, bi bider hiru hemen goian, bi bider bat hemen bean, eta azkenik bi bider 0 azkenengo gai honetan. Behin biderkatak egiterakoan, bi bider minus bi minus lau, 6, honek ematen du bi, eta azkenik honek 0. Eta fijatzen bagara, matrize bat biderkatzen dugunean zenbaki batekin bere dimentsioak berdin mantentzen dira. Hau da, bia eta haren dimentsioak berdinak dira. Zergatik, zutabe eta lerro eta zutabe kopurua berdinak direlako. Horregatik, A eta B haien artean batu eta kendu alditugu zergaitik dimentsio berdina dituztelako, baina baita ere A eta B biderkatu dezakegu edozein zenbakirekin bai positiboa edo negatiboa, eta ondoren haien arteko batuketak eta kenketak egin haien dimentsioak aldatzen ez direlako. Zuzenean egitziko ditugu biraketa hauek nola geratuko ziren. Ikusten duzuenez, lehenik eta behin bi bider A matrize eta gero hiru bider B matrizea. Hau da lehen egin dugun adibide berdina, beraz, zenbakiak berdin ateratzen dira. Hemen markatu dut bi bider minus bi kolore berdiarekin jakiteko minus lau hori hortik datorrela, eta hiru bider bat, hiru hori hortik datorrela. Eta gero, bueltatzen gara, aurreko bideoan, batuketak eta kenketak azaldutako bideo horretan, egora berdinera dauzkagu bi matrize dimentsio berdinak dituztenak, beraz, batuketa egin dezakegu haien artean, lehenengo ilara lerroko eta lehenengo zutabeko elementua batzen dugu, beste matrizean leku berdinan dagoenarekin, beraz, minus lau gehi hiru, baten du minus bat, eta, kolore jarraitut bakarrik egitatzeko, eta modu honetan geratzen dira. Horien ikusiko dugu, berdina, baina aldatzen den gauza bakarra hemen negatiboa daukagula, baina kalkuluak oso antzekoak dira. Hemen fijatuko gara bakarrik esan dako horretan, minus hiru biderkatzen dugunean minus birekin lortzen dugu plus 6. Minus hiru biderkatzen dugunean plus hirurekin minus bederatzi, eta modu berdinean, ez berdinekin biderkatzerakoan, eta azkenik, zerorekin biderkatzen dugunean, 0 izaten jarraitzen du, eta gero, hemen batuketa bat daukagunez, egin duguna da lau bider zenbaki guztiek plus hori hemen mantentzen da, beraz, berriz ere daukagu batuketa bat, eta hau da lortzen dugun azkeneko emaitza.